Kaixo, Mikel! Kaixo, Jenny, zer moduz? Ondo eta zu? Ni hementxe oso ondo. Gustora hemen. Niako bat ilusioak zu hemen egotea. Ni bai, Jenny, ja gogua neukan etortzeko. Mikel, bergarakoa zaga, Bai, Bergarakoa. Bergaran jaio nintzen, baina oin Bilbon nago ikasten. Baina, bueno, asteburutan Bergara bueltatzen naiz. Etxian beti ondo. Medikuntza ikasten zabiz, Bai, medikuntza nago itxen, laugarren urtia, oin nago, bueno, basurton. Eta, bueno, gustora. Ikasin bia da, baina, bueno, politxa da, así que, ondo. Gero komentatuko dugu medikuntza, baina Mikel, bertazak ezagutzen zaitugu kirol mundutik, eskalada mundutik, baina okerez banago laguterekin eskia probatu zenuen, ez? Bai, txikita, hori, 3 urtekin edo eskiatzen hasi nintzen, eta, bueno, bizitza guztia eskiatzen ibili naiz. Bai, eta, behin nera nahian eskiko entrenatzaile batek... Arkaitzek, eruan zoskun mendira eskalatzera, eta, bueno, proba egin familixak behin inoizek ezaban eskalatzen, baina horraz eginen pixkat, eta poliki gehiago hasi nintzen eskalatzen, eta 14 urtera arte eskia hau eta eskala bitxen eban, baina 14 urtekin esan eban, eskalakin zentrauko naiz gehiago, ze bixak, kompatibilizatzia oso zaila zan, eta, eskalakin geratu nintzen eta oso gustora. Guazen eskia lehenengo, ze eskiak ere emango zizun balo pila bat, ez? Bai, azkenian, txikitatik hasten za, txapelketekin eta, lanian, entrenatzen, askotan, hotzakin, eta, lan itxeko balore batzuk, ondo ikasi nitxun txikitatik, eta hori. Eta bisa esan da, eskiatzen bai, azkenian laguna asko itxen dituzu, eta han familia bat sortzen dozu, eta, pixka aldagatzerakoan, pena, ez? Baina, noizian ben juten ez bizitak itxera, eta ikusten da. Hori galdetu nahi zu, zer jaso duzu eskitik? Eskitik gehixen jaso dena izan da lagunak. Azkenian, kirola, oso ondo dago, asko gustatzen jat eskiatzia, baina sortzen dozun ekipua eta azkenian urte bat egon nintzen jakan bizitzen, eta egunerokotasunean itzen dozun lagunak, familia azkenian, gehixen bat horrekin geratzen naiz. Baina gazoide, kirol mundua tokatu zaizu bizitzea oso txikitatik, osea, hori ematen dugu ausardia puntu bat, eldutasun puntu bat, ez? Bai, egisa esan da, azkenian txikitatik hasten basa, lanian, eta azkenian, pixkat, eldutasun puntu hori ematen dutzu gehixen bat, txapelketan eta minbian sakrifizioa eta hori, txikitatik ikasten duzu eta ez dakit. Egisa esan da oso, asko eskertzen jet nire gurasuei txikitatik olako gauzak erakustiarren, eta, pozik nago. Pena maizizun. Igual, jertzia nire momentu gara. Penula eta horretxio, total hau zuzenera eta. Hako bestera. Bota, hori. Hala. Ikio. Total hau zuzenera da, Hombre. Eskia ekizenera segatik. Azkenian, esan dututen bezala lehen, goi mailako eskixa eta goi mailako eskalada babisak partekatzia ez da erreza. Azkenian, eskirako behar dituzu hanka oso fuertiak, eta eskalatzeko gehixen bat besuak. Hankak, hanka hunditxek eukinda pisu gehiago da eskalatzeko, eta entrenamenduak oso desberdinari. Eta gainera, batzutan txapelketak asteburu berdinetan izaten ziren, gero eskaladan zinintzen Espainiako selekzioakin, txapelketa internazionalak itzen, eta denbora asko kentzen zoztan bata bestian dako, eta genian lagainean eskixa. Eta haukaitzek nola demonio
ezaguta gazte zezon eskalada mundua. Arkaitz eskiatzeko entrenatzailea izatiaz gain, mendiko, egia da, eta asko gustatzen jako eskalatzia, asko, eta neguan eski hau itxen ginen, baina udan bebai jakara juten ginen, eta berakin juten ginen barrankuak itxera, eta behin eskalatzera lagun zoskun, berak asko eskalatzen dago bai, eta gusanillo hori sartu jaun familixai, eta poliki hasi ginen asteburu gehiago juten, eta on ja, egunero. Familia osoari. Bai, baina gurasuak eta nahiak, gutxi hau eskalatzen dugu. Urtian astetxo bat juten oporretan eskalatzera edo asteburutan. Baina, lasai xau. Zer eduki behar da kontutan eskalatzeko garaian? Eskalatzeko garaian eduki behar kontuan batez be indarra oso garrantzitsua da, baina teknika be eskaladan oso garrantzitsua da. Ematen dago dana indarra dala, baina ez, ondo eskalatzia, hankak zapaldu lekuan, zapaltzia, eskuak ondo erabiltzia, batzutan da, garrantzitsua indarra ukitzia baina. Apur bet, pausuak neurtuta joatea. Hori da, pausuak zelanin, ondo ikusi betik, hasi baino lehena, ondo visualizau, eta hori oso garrantzitsua da, bai. Baina eskaladak erakutsiko zezun pila batez. Bai, azkenean, eskaladan batez be, eskixan baino gehiago ikusten, txikitatik balore importantiak erakutsi dozte ez, naturakin bat itxen dozu gehiago, azkenean ez dozu eskixan bezala beste batekin konpetitzen, zu paretan kontra, eta da zure helburua pareta hori itxia, zure retua, ez, paretatik igotzia, eta natura, lagunekin juten za, eta bakoitzak bere proiektua dauzka, eta konpartitze dituzu gauza batzu, oso politxa dana, eta ez dakit. Niri asko gustatzen jat, eta horregaitxi geratu nintzen eskaladakin, eta ez eskixakin. Gainera, okerrezua dago, hemen dago informazio asko, eta gainera gazte batekin. Nire gaztean aiza. Gainera, zara hautatzaileetako bat, 2024 egingo den joko olimpikoetarako, ez? Bai, ikusiko, baina... Bai, oingo sortarako gabiz lanian. Aukera hor dago. Bai, hori da, aukera hor dago, ontxe... Eskala mundua, asko hasi da, ez? Albertok irabazi zebanetik aurreko olimpiadak, eskala gehiago hasi da, zauztaratzen jendiakin, eta bai, ez dakit zela ondio, ez dakigu zelan izango diren Pariserako klasifikatoriak, baina, espero guan egotia, eta hor txegabiz lanian gogor. Zure gustatuko lutzaizuko ez? Bai, asko gustauko jaten, bai. Baina, azkenian oso zaila da, ez da beste kirol batzutan, Espainiatik juten diela bi piragüista, o bi eskalan bakarrik munduko lehenengo hogeixa juten die. Orduan horrego miesa, munduko lehenengo hogei tarte hortan. Eta entrenamenduak nola antolatzen dituzuneko zergatik ikasketekin konpaginatzea ez da erreza izango, Ez, azkenian medikuntzak denbora asko kentzen dutzu, baina... gehien bat azterketa dauzkagunean, askotan oso gutxi entrenatzen dut, baina, gutxienez Gabonetan eukitzen ditugu lehenengo azterketak, eta hor txapelketaik ez daukou, apirilean hasten txapelketekin, orduan hor pixka gehiago aldot entreno maila pixka jeitsi, baina gero maiatzeko azterketetan bai itxen jat pixka zaila, ze txapelketa artean eukitzen ditut, eta, azkenian dana bezala da organizatzia, dana, pixkat zorrotza izatia, ez, gaur entreno bidot ordu honek, eta bestea, eguneko ordu guztiak ikasten jartzen naiz,
Baina bai, egisa esan da pixka bat saia egiten jat, baina bueno. Azkenian bixak asko gustatzen jat, eskalatzia eta bai medikuntza. Orduan, bueno, gustatzen jatzun zehose itxiak naiz eta kosta, azkenian lortzen da, ez? Zergatik medikuntza? Ez dakit txikitatik gustau jat medikuntza. Nere hemen bizidian, Donostin bizidian tia bat, eta beste tio, eta beste tia dauzkat bit dana medikuak, eta ez dakit txikitatik ikusten nitxun, eta ni bai medikoa nahi autizan, txikitatik, Hasiera baten pediatra nene banizan, zen nire tio pediatra da, baina, oin ja pixkat hasi naiz eta beste gauza batzuk dauzkat buruan. Psikiatria bat, edo... Zelan? Psikiatria bat. Bueno, ontxe hasi, bigarren kuatrimestre hontan dauko psikiatria eta ontxe hasi pixkat ikusten. Azkenian, arrama asko dare eta gauza asko dare eta ondio dana ikusi arte, ez dakit oso ondo zerekin gareatu eta... Baina, poliki ikusten goiaz eta dana politxa da. Momentuan, hori da. Karrera gogoa, kirol, ezu jentea, nola balogatuko zenuke gaztea zarela, badakit eduzu karrera bukatu, baina nola balogatuko zenuke orain arte egindako errepidea, bai kirol munduak eta bai medikuntza karrera. Galdera bastante, saia. Baina, azkenian oin arte indotenakin, oso pozik nago. Eskaladan, juvenietan egisa esan da nahiko, emaitza honak lortu ditut. Sub 16 kategorian Europako txapelduna, sub 18 munduko 3. Gero ontxe baia juvenilala baditut, nire hasi naiz pixkat, eta juvenilekin ezin dut kompetio, eta absolutekin, munduko kopan semifinalen bat eta indot. Eta, poliki, azkenian ontxe kategoria seniorrian, gauzak gogor dare, baina, poliki hartze goia, eta espero gola jarraitzia. Eta, medikuntza aldetik, txikitati gustau jat, ikastia, eta orduan, naiz eta ordu asko sartu, gustau itxen jat, eta azkenian ez da ingo gorra izaten, ez da ingo gorra itxen. Zer musika entzuten duzu? Musika, danetik entzuten dut, baina asko gustatzen jat, punka, oi, bergarakoa naiz, eta, bergaran eta baianan, holako musika desiente haukau, eta, grupo hona dauzko. Eta, badakit ez dakazula denbora libre askon ikasketak eta entrenamendua asko kentzen duzu, baina zer egitea gustatzen zaizu zure denbora librea, zeintzuk dira zure zaletasunak? Eskalar eta ikasketaz aparte, denbora okatenean asko gustatzen jat, etxera bueltatzia, kanpua manago ikasten txapelketekin, eta etxera bueltatzia asko gustatzen jat, familiakin egoteko eta lagunekin egoteko, han bergaran. Noizian behin, juerga pixka bat itxen dugu, baina... Eta gero, azkenean gustatzen jat asko mendira jutia. Joan naiz eskalatzera juten, ibiltzera mendixan, danetik itxera eta itxasora urtetzia, arrantza itxera, o surfa itxera, ose. Baina, beti kirola itxen, asko gustatzen jat. Azkenean... Surfa bai? Surfa, bai. Oso txarra nahi, baina, gustatzen jat, noizian behin jutia gustatzen jat. Joder, bezala. Mira, ezukak etortzea gaiti benetan. Zuri, Jenny, zuri. Oso gustora gona hemen. Bigarreko niego musu bat gure ikuslei. Patxo bat ikusliei. Ikusiko eskalatzen ego. Hala, agur.